Nafarroako gobernuak 476 plazako lan eskaintza publiko onartu du 2017-rako. Nafarroako parlamentuan gaur da eztabaidatzekoa zerrenda bakarraren kontrako lege proposamena, zantzu guztien arabera ezkerraren babesari esker onartuko dute. Nafarroako parlamentuan hauteskundeak gaur egingo balira, laukoak eta oposizioak eserleku kopuru bera lortuko lukete. Hirigunea atseginago egiteko planarekin 10 milioi euro galdu dituela esan du Aldezarreko denden elkarteak. Nafarroako gobernuak eta Iruñeko udalak hitzarmen bat sinatu dute hiriko liburutegi publikoan kudeaketarago. Nafarroako gobernuak gardentasunaren, informazio publiko eskuratzearen eta gobernu onaren foru legearen proiektua onartu du. Falangearen aldeko pintaketak agertu dira Altsasuko Zubiondo elkartean. Euskararen egoerari buruzko adierazleak webgune batean bildu dituzte Euskal Herri osoko erakundeek. Gaurko albisteekin hasteko Nafarroako gobernuak 476 plazako lan eskaintza publiko onartu du 2017-rako. Lanpostu gehienak hezkuntzari, osasunbideari eta administrazio erdiguneari dagozkie. Nafarroako gobernuak 2017ko lan eskaintza publiko onartu du, hain zuzen ere 476 lanpostuko izango da, estatuak berritze tasa zenbateko izan daitezkeen zehaztu eta gero. Maria Jose Beamon presidentza kontseilariak baieztatu duenez, 2018an gauzatu egingo dira deialdiak eta baliteke deitzea estatuarekin negoziatzen ari diren eskaintza publiko ezoikoa. Lanpostu gehienak osasun zerbitzuari, hezkuntzari eta administrazio erdiguneari dagozkie. Osasun zerbitzuari zuzendutako 221 lanpostuetatik 219 osasunbiderako izango dira eta 2 Nafarroako Osasun Publikoaren Instituturako. Hezkuntzan 181 irakasle plazak DBH eta lanbide heziketarako izango dira. Administrazioaren kasuan 37 lanpostu justizia eta ekonomia arloko teknikariak izango dira. 17 foruzainak, 15 suhiltzaileak, 14 gizarte langileak, 4 euskara itzultzaileak eta 1 euskarako itzultzaile interpretea. Nafarroako parlamentuan gaur da eztabaidatzekoa zerrenda bakarraren kontrako lege proposamena eta zantzu guztien arabera ezkerraren babesari esker onartuko da. Gaur da eztabaidatzekoa parlamentuan hezkuntzako zerrenda bakarraren kontrako lege proiektua Nafarroako lan deialdi publikoetan hautagaiak hizkuntzaren arabera bereizteko sistema hain zuzen ere 1981 urtean UPR-ren gobernuak ezarri zuen segregazioa 1986ko euskararen legea oinarri bakar gisa hartuta. Aste honetan ordea salbuespena arau bihur dezake PSN-ren lege proposamen batek. Orain arte irakasle gai euskaldunak gaztelaniazko lanpostuetatik at mantentzeko balio izan du zerrenda berezien sistemak UPN-ek koska bat harago eraman baitzuen segregazioa. Gaztelaniazko eta euskarazko azterketak egun eta ordu berean jarrita. 2016ko otsailean UPN gobernutik egotzita hezkuntzako lan deialdiak berrikusteko aukera ikusi zuen lauko gobernuak. Hezkuntza kontseilari ohi Jose Luis Mendozak ordea ez zuen zerrenda bakarra ezarri eta horren ordez azterketak egun ezberdinetan jartzea erabaki zuen behin-behineko irtenbide gisa. Erdibideko aukera horrek ere hautagai euskaldunei kalte egiten die ordea, 2 programazio prestatu eta beste horren beste azterketa gainditzera behartzen ditu. Hortaz, datozen lan deialdi publikoetan zerrenda bakarra ezartzea erabaki du gobernuak aurten. Hezkuntzako mahai sektorialeko gehiengo sindikalaren gobernuko txosten teknikoen eta arartekoaren babesa zuela ikusita proposamena zehaztu zuen Maria Solana kontseilariak azaroan. Azterketa berbera hautagai guztientzat merituen araberako zerrenda eta hori argitaratu ostean zenbait eguneko epea oposizioa gainditu duten hautagaiek adieraz dezaten euskaraz ala gaztelaniaz jardu nahi duten. Zerrenda bakarraren aukera gorpuzten ari zela ikusita parlamentutik bidea moztea erabaki zuen PSN-ek eta dekretu bidez arautu ohi dena legez blindatzeko proposamena aurkeztu zuen azaroaren 27an. Oposizioko taldeek ez dute lege bat onartzeko adina parlamentari, baina PSN, UPN eta PP-ren aldera lerratu zen ezkerra eta proposamena tramiterako onartu zuen legebiltzarrak.
PSN-ren proposamenak artikulu bakarra du eta honako hau dio. Hautapen prozedura ezberdinak baliatuko dira espezialitate ezberdinetarako eta Nafarroako Foru Komunitateko hizkuntza ofizial bakoitzerako. Hautapen prozedura bakoitzean gutxienez ere epaimahai bat izendatuko da ezagutza arlo edo espezialitate eta hizkuntza bakoitzeko. Ikusteke dago beraz PSN-ren lege proposamena arau bihurtzen den. Nafarroako parlamentuan hauteskundeak gaur egingo balira aldaketaren aldeko indarrek eta oposizioak eserleku kopuru bera lortuko lukete. Nafarroako mapa politikoa ez da askorik aldatu, indarrak parez pare jarraitzen dute. Iazko Navarro metroak berdinketa islatzen zuen egungo gobernua babesten duten lau indarren eta oposiziokoen artean. Aurtengoak ere antzeko argazki utzi du. Izan ere, emaitza orokor bera islatu arren bi bloken barruan bai daude mugimenduak. Geroa baik galduko lukeen parlamentaria EH Bilduk irabaziko luke. Eskuinaren eremuan, ala UPN ignola PPek parlamentari bana irabaziko lukete eta gainera Ciudadanos parlamentuan sartuko litzateke. PSN-ek berriz bi galduko lituzke, ahalduguk bat eta ezkerra berdin geratuko litzateke. Bidal Díaz de Rada eta Ernesto Pérez Esain Nafarroako Unibertsitate Publikoko bi ikerlariak egoera politikoari eta ekonomikoari buruzko inkesta landu dute parlamentuaren aginduz. Iraiaren 25 urriaren 28 bitartean galdeketa egin zitzaien 900 herritarri. Mapa politikoari begira emaitza nagusitako bat da Ciudadanosek parlamentari bat lortuko lukela. Dena den, ez da ezer berria. Hala 2015ko hauteskunden aurretik nola ondoren emaitza hori islatzen zuten inkestek eta berez bozetan 200 botoren aldeagatik etzen naietu ordezkaria lortzeko ezinbestekoa den botoen 103ko mugara. Panorama politikoaz gainera bestelako iritziak ere baditu ikerketak. Adibidez, bataz beste gobernuak 4,76ko balorazioa jaso du. Era berean, galdetutakoen 8,8 uste dute gobernua Nafarroako arazoa konpontzen ari dela. 137ak iritzi diote denbora gehiago behar duela horretarako. Beste 33 uste dute ez dakitela nola aurre egin arazoei eta beste 20ren arabera ez dakit zer arazo dituen erkidegoak. Iragan urteko emaitzarekin alderatuta 4 puntu igo da egoera konpontzen ari dela uste dutenen kopurua. Gainera herritarren 72ak estatus politikoa berrikusi nahiko lukete eskumenak zabaltzeko asmoz eta 23ak murrizteko asmoz. Hala ere, estatusa aldatu nahi dutenen artean berriro galdetu eta emaitza zehaztu du Navarrometroak. 48ak eskumenak handitzea nahiko lukete eta 30,3ak berdin geratzea hobetziko lukete. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, hirigunea atseginago egiteko planarekin 10 milioi euro galdu dituela salatu dute Alde Zaharreko denden elkarteak. Hirigunea atseginagoa egiteko plana martxan jarri zutenetik eta Alde Zaharrean autoen sarrerak galarazi eta zabalgunan aparkaleku zenbait kentu zituztenetik egunero 100.000 euro galtzen dituzte erdiguneko, Alde Zaharreko eta lehen eta bigarren zabalguneko denda batzuek. Hori da Alde Zaharreko dendarien elkarteak salatu duena, izan ere askoz jende gutxiago joaten dela deritzote 110 inguru. Merkataritza ganberarekin batera egindako 400 inkestetatik ondorioztatu dute datua. Diotenez, inkestatutako denden 165, 180 inguruk galerak eta euskala salatu dute, 110 eta 130 inguruko galerak. Hirigunea atseginago egiteko plana porrota izan dela salatu dute elkartetik, naiz eta hiria hobetzeko eta dinamizatzeko nahiarekin bat egiten duen. Dendariek planari ekarpenak egin dizkiotela esan dute, baina denak atzera bota dituztela. Eta Nafarroako gobernuak eta Iruñako udalak hitzarmen bat sinatu dute hiriko liburutegi publikoak kudeatzeko. Nafarroako gobernuak eta Iruñeko udalak hiriko liburutegi publikoen kudeaketarako bi administrazioen arteko elkarlan esparroa definitzen duen hitzarmena sinatu dute. Hitzarmenak Txandrea, Etxabakoitz, Iturrama, Mendillorri, Milagrosa, San Francisco, Sanduzelai, San Pedro eta Yamaguchiko liburutegiak hartzen ditu barne Iruñan, denak Nafarroako liburutegi publikoen sarean daudenak. Hitzarmen honen bitartez lehen aldiz bidaliko ditu Iruñeko udalak laguntzarako langileak liburutegietara, baina kudeaketaren Nafarroako gobernuarena izaten jarraituko du.
Hitzarmenak ezartzen duenez, beharrezko liburuzain teknikoa jarriko ditu Nafarroako gobernuak liburutegietan instalazio eta zerbitzuen funtzionamendu eta kudeaketa egokia bermatzeko, eta Iruñeko udalak zerbitzu horren hobekuntzan kolaboratzeko ardura hartzen du bere gain laguntzarako langileak jarriz. Nafarroako gobernuak bere gain hartzen du liburutegietan arreta tekniko ematearen ardura eta baita Iruñeko liburutegi publikoetan langileak jartzearena ere, liburutegi horiek zein administraziotara adskribatuta dauden kontuan hartu gabe. Gainera, arreta teknikoa eta prestakuntza ere emango ditu, lanpostua gauzatzeko hartu beharreko ardura eta funtzioekin bat etorrita. Iruñeko udalak beraldetik, liburutegien zerbitzuak edo bere helburu eta xedeekin bat datorren beste dozein erakundek antolatutako prestakuntzarako jardunaldietan parte hartzeko bidea emango die bere langileei. Gobernuak gardentasunaren, informazio publiko eskuratzearen eta gobernu onaren foru legearen proiektua onartu du. Foru gobernuak gardentasunaren, informazio publiko eskuratzearen eta gobernu onaren foru legearen proiektua onartu du aurre proiektuaren zirriborroko parte-hartze publikorako prozesua abenduaren 15 amaitu ondoren. Jasotako ekarpenen artean aipatzekoa da toki erakundeen publizitate aktiborako betebeharrak zerraditu direla. Kontuan izanik zerrekitura eta bitarteko dituzten. Testu horren xedea da jardun publikoko eta gobernu jarduneko gardentasuna arautu eta bultzatzea, informazio publiko eskuratzeko eskubidea benetan gauzatu dadin bermatzea, interes taldeak arautzea eta gobernu ona bermatuko duen arau multzo bat ezartzea. Onarpen horren ondoren testua Nafarroako parlamentura bidaliko da, eztabaidatu dadin eta hala badagokio onar dadin. Aurre proiektua publikoki erakutsia izan da azaroaren 27 abenduaren 15 arte. Proiektu honek Nafarroako Foru Komunitateko administrazioaz harago edatzen du legearen aplikazio esparrua, izan ere erakunde guztiei eragiten die, izan publikoak edo pribatuak. Testuak egituratu eta zabaldu egiten ditu publizitate aktiborako betebeharrak eta informazio mota hauek hartzen ditu barnean, erakundea, antolaketa eta plangintza informazio garrantzitsua, goi kartgudunei eta zuzendariei buruzko informazioa, garrantzi juridikoko informazioa, ekonomia aurrekontu eta finantza informazioa, kontratazio publikoari, zerbitzuak emateari, hitzarmenei eta diru laguntzen arloko jarduerari buruzko informazioa eta lurralde antolaketaren, hirigintzaren, ingurumenaren eta etxebizitzaren arloetako informazioa. Azkenik, Nafarroako gardentasunaren kontseiluaren izaera, osaera eta funtzioak zehazten ditu. Eta bertzelako albiste batzuk utzi dizkigu gaurkogunak ere, Altsasun falangearen aldeko pintaketak agertu dira Zubiondu elkartean. Sare sozialetan salatu dute gertatutakoa gauean ez ezagun talde batek falangearen aldeko pintaketak egin dituzte Altsasuko Zubiondu elkartearen kanpoaldean. Akabatuko zaituztegu gora falange eta berria irakur daiteke egindako pintaketa horietan. Eta orduan horretako albisteekin bukatzeko euskararen egoerari buruzko adierazleak webgune batean bildu dituzte Euskal Herri osoko erakundeek. Uztailean lankidetza hitzarmena osatu zuten Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako gobernuak eta euskararen erakunde publikoak elkarlanean hainbat proiektu egitea erabaki zuten eta horietako bat prest dago jadanik euskararen adierazle sistema. 3 erakunde horiekin batera egitasmoan parte hartu dute Arabako, Bizkaiako eta Gipuzkoako diputazioek ere. Euskal Herri osoa aintzat hartuta. Euskarari buruzko hainbat ikerketetako informazioa jarri dute eskura, inkesta soziolinguistikoa, mapa soziolinguistikoa, arrue txostena, kaleko erabileraren neurketa, nabarmendu dute proiektuak izaera dinamikoa duela eta osatu joango direla. Bidenabar azaldu dute tresna oso baliagarria izango dela euskararen egoerari buruzko informazio emateko eta arekin lan egiteko. Abenduak 21 gaur ortzeguna goazen eguna funtzizkiun albisten errepaso egitera. Nafarroako gobernuak 576 plazako lan eskaintza publiko onartu du 2017rako. Nafarroako parlamentuan gaur da eztabaidatzekoa zerrenda bakarraren kontrako lege proposamena, zantzu guztien arabera ezkerraren babesari esker onartuko dute.
Nafarroako parlamentuan hauteskundeak gaur egingo balira, laukoak eta oposizioak eserleku kopuru bera lortuko lukete. Hirigunea atseginago egiteko planarekin 10 milioi euro galdu dituela esan du Aldezarreko denden elkarteak. Nafarroako gobernuak eta Iruñeko udalak hitzarmen bat sinatu dute hiriko liburutegi publikoan kudeaketarago. Nafarroako gobernuak gardentasunaren, informazio publiko eskuratzearen eta gobernu onaren foru legearen proiektua onartu du. Falangearen aldeko pintaketak agertu dira Altsasuko Zubiondo elkartean. Euskararen egoerari buruzko adierazleak webgune batean bildu dituzte Euskal Herri osoko erakundeek. Eta hori izan da dena gaurko, zertzerik ez, mila esker zerrakotagatik eta Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribit eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.